Ez, zaio gustatzen olako saioan. Iruren artean ikut desarrenatzen duen, zuri pasako duzu. Alkate ez duzu zagutzen? Buen entzuko duzu zein da, nahuen entzuko duzu. Bai, esku hartzea kontatzeko, aterako dira, bukaeran dago beste zati bat, dara, nola kaderako hori zerren, delarretik eserita... Lekutik alzutik? Ba, mikrofonari. Bai. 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 Bai, prest gaude? Ba, nahi duzuenean hasten gea. Egun on denei ongi etorri erraniko udaletxea. Gaur alrebez, aurrekoan zuen ikastetxetara eta juni izan gea. Gaur alrebez zuek gure etxera bisitan. Egia beste bandala hilabete batzuk etorri zeinatela, esplikatzea ze lan egingo zenituzten, eta espero dut gaur, esango iguzuela, bitarte hontan, hilabete hauetan oazte hontan, ze lan egin dezun da ze emaitza eman duten, ez? Bona, aurkeztuko izkutut lehenengo gure buruak, hasiko naiz zinegotzietatik, Maria Jesus Ruiz, da zinegotzietakoat, Asier Mingo, zinegotzia ere, eta ni Xabier Lertxundi alkatia. Bai, aurrekoan, Asier eta biak egon ginen zuekin batea, bai, gubiak gaude Hernaniko udaletxeko gobernuan, berak besteak beste hezkuntza gaiak ere eramaten ditu, eta horregatik gaude gu hemen, bai. Gaur esan diate edo txibatu diate justu tokatzen dela gaurko plenoa egun berezi batian, ez? Uste badakizuela zuek, ez? Egundan. Ze egun da? Bueno, ba, ze egun interesantia justu gaurko pleno hau egiteko, bai? Orduan, ba, nik edo Asierrek edo esatekoa daukaguna baino interesanteagoa da zuek daukazuena esateko, gu prest gaude apuntiak hartzeko eta pentsatzen zuekin dezuenak gero guri lan pixkat suposatuko digula, ez? Lanak egiteko guk herria eta hobetzeko, así que nahi zuenean hasi eta adiongo gaintzuten. Bai. Kaixo egunon. Aurtengo Hernaniko eskola agenda 30ean bizikletako programari amaiera eman diogu. Iaz aukeratutako garapen jasangarrirako helburua zazpigarrena izan zen, energia eskuragarri eta ez kutsatzailea. Eta zehazki urrengo leloan oinarritu gara, energia bizitzaren motorra. Aurtengoarekin eskola agenda 2030 2022-2023 ikasturtean gaiaren ingurukoa diagnostikoa egin genuen. Eta horrekin batera ondorio batzuetara iritsi ginen. Lehentasun batzuk markatuz. 2023-2024 berriz lehentasun horietatik abiatuta esku hartzen plana diseinatu eta gauzatu dugu. Aurtengoarekin eskola agenda 2030 programa 30 urte bete ditu. Urte horietan Hernani ezagutzeko gai ugari landu ditugu. Taldea osatzen dugu 3000 ikasle inguruk. Bi esku hartze plan lehengo Bi esku hartze plan egin ditugu. Lehengo esku hartzea, energia ondo erabiltzeko aholkuak. Herritarrei eta dendariei galdezka, parte hartu duten ikastetxeak. Aratz ikastola LH, Urumea ikastola LH, Langile LH eta Elizatxo LH eta Txirrita herri ez ikastola.
Energia mota ezberdinak daudela badakigu, baina gure ustez ohikoena da eguzkiak ematen digun energia. Hau da, energia fotovoltaikoa eta termikoa. Horixe da, da hain zuzen, ere aztertu duguna, herriko zein teilatutan dauden eguzki plakak, zenbat energia sortzen duten eta zein eraikin hauen kontsumo. Lanen antolaketa. Ikastetxetan jasotako deiak elkartzeko azaroaren 29an ordezkariak ikasturteko eskolarteko lehenengo foroan bildu ginen. Alde batetik lehen hezkuntzako ikasleak eta bestetik bigarren hezkuntzakoak. Hortik aurrera eraman beharreko urratsak adosti genituen. Gai bakoitzaren inguruan estimatxo bat egin genuen eta adostu genuen zer egin nahi genuen, nola egin eta zein behar genituen udalaren aldetik. Horrela urtarrilaren 17an lehenengo udalforoa egin genuen eta aurtengo eskuartzea aurkeztu genien udal ordezkariei. Gurekin alkatea Bizinegotzi eta udaleko teknikari egon ziren. Energia ondo erabiltzeko aholkuak. Lehenengo esku hartzea, erabiltzeko aholkuak. Energia berriztagarriak eta ez berriztagarriak daudela ikasi dugu, eta berriztagarriak garrantzitsuak direla naturak behin eta berriz ematen dizkigulako. Agortasunak dira, eguzkia, haizea, ura. Bestalde erabiltzen ditugun ohiko energiak urrutitik etortzen dira, garestiak dira, eta kutsadura eta istripuak sor daitezke bai lotzen diren lekuetan bai garraigan ere. Hau jakin da garrantzitsua iritu zaigu energiaren kontsuma gutxitza, eta gure ekintzak bi hartzaile mota izan ditu, dendariak zein tabernariak, alde batetik eta herritarrak oroan bestetik. Dendaria eta tabernariekin harremanetan jarri gara. Galdetegi bat prestatu dugu dendariei eta tabernariei egiteko. Zein energia emota erabiltzen duten, zenbat ordutan dituzten argiak piztuta, kanpoko argitasuna kontuan izaten duten argiak pizterakoan, eta erakusleiotako argiak nolakoak dira. Zenbat ordu egoten dira piztuta? Argiaz gain, zein beste tresnek gastatzen duten energia zerrendatuko dugu, eta zein den beraien eguneko kontsumoa, bataz besteko bat. Galdetegien emaitza kontatzera etorri zate. Beraz, dendariei eta tabernariei egindako galdetegien emaitza dituzuen ikastetxe guztietako ordezkariak etorri honea. Horme irudia behar dituzuen? Hartu? Bakoitza berea? Venga, hartu bakoitza berea. Hau zeinena da? Venga. Vale. Eta, ben, zuei guain din, bizkarra mango izue. Bale, jarri hemen aurrean, denok. Etorri erdirago? Erdirago etorri? Hernaniko komertziotan erabiltzen dituzten energia motak hauek dira. Argindarra 142. Gaz naturala 35. Gaz butanoa 18. Berriztagarriak 2. Beste bat 7. Ezer 5. Ta peletak 2. Erdia baino gehiago,
zortzi orduz uzten dute piztuta argia. Gainantzekoa zortzi orduz baino gutxiago uzten dute piztuta argia. Gehiengoa kanpoko argitasuna kontutan hartzen du. Taberna eta dendetan energia gastatzen duten tresnen zerrenda. Osgailua, ordenagailua, entratorea, labea, kafetera, telebista, desumidifikatorea, lehorgailua, kamera, telefonoa, imprimagailua, pertsiana, musika aparatua eta betaurrekoak ajustatzeko makina. Taberna eta dendetan gehien erabiltzen diren tresnak, labea eta osgailua. Erlaneko komertziotan energia berriztagarriak ez dira ia erabiltzen. 174 argindarra. 7 energia berriztagarriak. Erabiltzen diren bonbilak. 3 hodiak. 30 halogenoak. 82 LED. 37 kontsumo bajuak. Eta 54 fluoreszenteak. Dendariak. Denari eta tabernarei zera galdetu genien. Ea bazekiten beraien tresnek zenbat kontsumitzen duten. Naiz eta gehienek baiezkoa eratzen zuten, kopuru handi batek ez zekiela adierazi zuen. Ezkoak erantzun zutenei. Datu hau ezagutzeko interesik ote zuten galdetu genien. Eta harrituta galdetu ginen. Gehienek ez erantzun zitu, zigutelako. Euraneteko maskota bombi izena dauka. Eta urumeakoak asmatu genuen bere izena. Gainean, hemen, hartu dituzun bezala. Ez naztu, hor. Eixeritzen joan. Eta orain, beste horren beste egin dezue herritarrekin. Herritarren galdetegien emaitzak, gainera 605 erantzun daudela dirudi. Orduan, ea ze emaitza dauden. Altxa mesedez? Eta hemen zuen hormirudiak. Bakoitza bere hartu. Bai, presa honete? Venga, itza zuena da. Bai aldakizu ezin zer diren energia berriztagarriak, bai ezkoa 543 erantzun dute eta 52 ezkoa. Bai aldakizu zein energia mota erabiltzen diren Hernaniko eraikin publikoetan, bai 284, ez 311. Eta kaleko argiztapenean bai 279, 336 ez. Faktura kulertzen aldituzue, 275ek bai ezkoa mandute eta 310ek ez ezkoa. Berogailuak itzali. Aholkuak. Berogailuak itzali. Telebista itzali. Kontsumo gutxiko bonbilak erabili.
beharrez dugunean argia itzali. Kanpoko argia aprobetxatu. Ohitura energetikoak. Gehiengoek argia itzaltzen dute beharrez dutenean, eta aparatu energetikoak ere itzaltzen dituzte. Batez ere LED eta kontsumo baxuko bonbilak erabiltzen dira, baina nebaita dago jende halogenoak eta fluoreszenteak erabiltzen dituztenak. Herritarrak, bonbila mota ezberdinei buruz galdetu genien, gehienek mota ezberdinak ezagutzen zituela adierazi zuen. Baina bakoitzaren kontsumoa ezagutzen ote zuten, galdetzean gehienek ezetz erantzun zuten. Herrian egiten diren berrikuntzen inguruan informatuta egon nahiko zenuke? 541ek, bai. 64 ez. Lista. Oso ondo. Eseri. Eta txirrita eskolakoak ere bere lanketa egin dute bere auzoan. Ordun horren berri emango digute orain. Bai? Herritarrekin ere. Kasu honetan ere galdetegi bat sortu dugu, baina aurrekoaren desberdina. Herritarrek ere badakite zer diren energia berriztagarriak, zer energia mota erabiltzen diren Hernanik herriko erekin publikoetan, eta kaleko argiztapenean, argiaren eta gasaren fakturak ulertzen aldituzte, bombilla mota desberdinak ezagutzen dituzte, eta bakoitzaren kontsumoa egiten diren berrinkutzen inguruan informatutak egon nahiko lukete. Eskolan erakusketa bat egin dugu, auzokoei azaltzeko emaitzak eta aholkuak. Eta orain kontatuko dizuet. 140ak energia bulegoa ezagutzen du. Jendeak ez daki ze lanpara edo bombilla erabiltzen diren kalean. 180ak argia itzaltzen du ez duenean behar. Gehienek aparatu elektronikoak itzaltzen dituzte ez dutenean behar. Gehienek LED argiak dituzte. 187ak ezagutzen ditu energia berriztagarriak. 180ak ezagutzen ditu bombilla desberdinak. 170ak ezagutzen du bombilla bakoitzaren kontsumoa. Alkuak. Kanpoko argia aprobetxatu. Beharrez denean argia itzali. Garraio publikoa erabili. Berogailua piztu beharrean jertxea jantzi eta LED bombillak erabili edo kontsumo baxukoak. LH3 eta lauek antzerki bat egin zuten herritarrek energia nola erabili jakiteko. Berriz ere ikastetxe desberdinetako ekordezkariak apirilaren 24ean elkartuko gara, lortutako emaitzak bateratu eta kartelak egin ditugu emaitzekin eta aurrezteko aholkuekin. Gu ere nahiko genuke bultza energia berriztagarrien erabilera eta hasiera ikertzen orain erabiltzen dena. Ikusi dugu 144a gas naturala erabiltzen dela eta 32a 39a petroleoa. Da ondorioz atera dugu energia berriztagarria oso urria dela eta hori desabantaila asko ekartzen dituela. Gero baita ikusi dugu energia gehiago sortu eta kontsumitzen bagenu
abantailak izango genituzkela. Energia berriztagarri mota ezberdinak daudela badakigu. Baina gure ustez ohikoena da eguzkiak ematen digun energia. Hau da, fotovoltaikoa eta termikoa. Horixe da hain zuzen ere, aztertu duguna. Herriko zein teilatuetan dauden eguzki plakak, zenbat energia sortzen duten eta zein eraikin hauen kontsumoa. Ikastetxe bat mapan instalazioak. Bigarren hezkuntzan bi ikastetxe gara, eta gure arteko lan banaketa egiteko otsailaren 7an elkartu ginen. Ordurako udaletik lanketarako planoak lortu genituen, baita udal eraikineko kontsumoko datuak. Ikastetxe bat mapan instalazioak kokatzea eta legedia aztertzea zarduratu zen. Eta besteak kontsumoaren grafikoak egin zituzten. Guk ikastolan aldaketa klimatikoa, ozono geruzako zuloak, atmosferaren kutsadura eta barri ikusita, energia berreztagarrien erabileran zentratut gara eta horretarako Europak hauen inguruan dituen helburuak eta Eusko Jaurlaritzak indarrean jarritako legea eta bere eskaerak aztertu ditugu. Ondoren, Hernani, helburu horiek kontuan hartuta zein esku hartzea egiten ari garen ere fijatu gara. Gure herrian gauza asko ari gara martxan jartzen. Eta gu aurten ere, batez ere, eguzki plakak plaketan jarri dugu arreta. Hasi ginen gure ikastola behatzen eta ikusi genuen ezegola energia berriztagarririk. Orduan gutun bat bidali genuen ikastolako zuzendaritzari. Eta horrela jakin genuen gure ikastola Enercon kooperatibako bazkidea zela. Horrelako energiai buruz ez daudela oso jantziak eta informazioa behar dutela. Laster zabalduko dugu informazio hau eta horrela herritarrek ezagutuko dituzte dauzkagun aukerak eta egin ditzakegun etxeetako energiaren inguruan, bai energia mota aurreratzerakoan eta baita aurrezpenaen ere. Hau egin eta gero, eraikin publikoak topatu eta energia berriztagarria erabiltzen duten aztertu dugu Hernaniko planuan kokatu ditugu. Bide batez, energia berriztagarria erabiltzen duten eraikin pribatuak ere topatu eta kokatu ditugu. Oraindik publiko batzuk ez dute energia berriztagarririk erabiltzen. Udaletxeak, atletismo pistak, igogailuak, musika eskolak eta udaletxeko udalerrilekuak. Eta pribatuak gutxi batzuk dira erabiltzen dutenak. Bestalde, legeak dituen helburuak aztertu ditugu eta era ulergarriago batean idatzi ditugu. Hernanin, horietako zeintzuk lantzen ari garen eta zein esku hartze egiten ari garen helburu horiek betetzen joateko. Hernanin, azkeneko urteetan esku hartze asko eta onak egin ditugula konturatu gara. Bidegorriak eta bizikleten aparkaleko eta tailer konponketa, garbiketa, kaletako argi automatikoak, kiroldegiko biomasa sistema ezarri, erdiko iturrietako sistema, udaletxeak erositako autoelektrikoa, Enercom Energia Komunitateako operatiba sortu, eta abar. Hala ere, guk eskaera batzuk ditugu eta kontuan hartzea eskertuko genizueke. Gure herrian,
energiaren aurrezpena eta efizientzia bilatzea. Administrazio publikoak energia fakturak murriztea. Beste administrazioa eta partikularrekin hitzarmena egitea. Erregai fosilen nuklearren eta gas isurketen erabilera murriztea berotegi efektua ekidin alizateko. Energiaren kudeaketa lokalagoa eta komunitarioa sustatzea. Energia berriztagarriak lurraldearen antolamenduan kontuan hartzea, hau da, hirigintzak, etxebizitzetan, garraioetan, industrian eta energian. Mugikortasun jasangarriago bat bultzatu eta sustatzeko. Bueno, kriston lana dago hemen, eh? Badituzu etxeko lan deixente. Mila esker. Usten dugu. Eta orain, Hernani bigarren hezkuntzako ikastetxeko ordezkaria kontatuko digute, ba, beraiek aztertu dituzte eraikinetako kontsumoak, eta ordu pixkat horren berri emango digute. Baita ere, datuak hemen dituzue, etorri, mesedez? Hartu zuen planoa, bestelakoak ere hor dituzue, eta mikrofona. Hartu, txikita. Bueno, gugestalde Hernaniko 2023ko gas kontsumo eta argindar kontsumoan datuak hartu genitun eta grafiko bihurtu genitun hori kusidaldia. Ta gero ba grafiko horiek hartu aztertu eta ere Hernaniko planoan kokatu genitun eta bueno, ba ondorio nagusia izan da kirolegia dela gehien gastatzen duen eraikina eta udaran ba piztina irekiak. Saioarekin jarraituz, zeine dauka hitza, foronen berri, nork emango digu? Zue dauka zuela. Ondoren, maiatzaren bian berriz ere elkartu ginen gure lanak bateratzeko eta nola kaleratu behar genituen erabakitzeko. Aurtengo EA 2030 programa amaitzeko egindako lanketa eta ikasitako guztia herritarrekin partekatzea duen garrantzia jabetuz bi ekintza mota prestatu ditugu. Batetik, Biteri kulturetxean dagoen erakusketa bat jarri dugu maiatzeko aste batean. Bigarren hezkuntzako ikasle batzuk izan dira bertan erakusketa zarduratzen. Bestetik, kalera irtengo gara eta horretarako azoka egun bat aprobetxetu nahi dugu. Gure artean adostutako eguna ekainaren 13an izan da, osteguna. Horretarako aurten prestatutako horma irudiak, planoak eta grafikak izango ditugu erakusgai. Aurreikusten dugu bi edo hiru karpa beharko ditugula, mailak eta aulkiak. Ikasturteko bigarren hiruhilekoan hainbat ikastalde kiroldegiak egiten duen energia berriztagarrien erabilera ikustera joan gara. Batetik plaka termikoak teilatuan eta bestetik biomasa galdara. Azken finean bi sistema hauen helburua berdina da. Ura berotzea eta kiroldegiak behar duen energia bide jasangarritik lortzea. Marrazki erakusketa eta argazki lehiaketa. Aurtengoan ere aurrekoetan bezala erakusketa lehiaketa bat planteatu da, gaiaren inguruan, eta ikastetxe guztien parteietza lortu da.
Lehen hezkuntzako ikasleen marrazkiekin eta bigarren hezkuntzako ikasleen argazkiak erakusei jarri dira biterin, jena baita marrek egindako gauzekin batera. Erakusketako bisitariak izan dira argazki irabazlea hautatu dutenak. Hor dago argazkia. Bai, bueno, zue badakizue, baino udal ordezkariek agian ez. Lehen hezkuntzako hemen zaudeten ikasle guztiok indituzue marrazkiak, baino etzeate lehiaketa baten sartu, baizik eta erakusgai egon dira kulturetxean, erakusgai egongo dira kalean. Bai, nik horreta dauzkat, ondo, eta aterako ditugu berriz. Baino, bigarren hezkuntzakoak, lehiaketatxo bat egin genuen, eta orduan kulturetxean egon ziren jarritargazkiak, eta bertati pasatzen edonor aukera zeukan bere bozka emateko. Eta azkenean, hemen duzuen argazkia izan da saritua. Bale? Hernani, bigarren hezkuntzako ikasle batena. Bai? Hoixe da, pixka kontatu nahi zenuten, ez da? Ba, hau izan da urtengo aurkezpena, eskaerakin lengurten etorri ginen, guain, bueno, batzuk aipatu dituzue, baino pixkat etorri gira kontatzera zer egin dezuen herri mailan gai honekin energiarekin lotuta. Eta hori da udal ordezkariek entzun dutena. Orain beraiei emango diogu hitza, erantzun bat emateko orokorrean, komentarioren bat, norbait ez zerbait zehatza galdetu nahi baldin badu gaiarekin lotuta, mikrofonoa ere pasako diogu. Ados? Bai? Ba, hitza zuena da. Beno, bai, lehenengo eta behin zorion du zuen lana, erakusketetan ibilianak, zuen lana gertutik jarraitu egunak, ba, eskertzeko eguna hau da, bai, eta horretikan, gaur ikusi dugun datu guzti hauek, biterin ikusi genuetunean, lasai-lasai eta mantxo-mantxo, horra zaltzen ziren, bueno, hainbat eta hainbat datu guretzago zora bilgarriak izan dienak, elkarlanean egin ditugunak, eta, bueno, guk asko eskertzen dugu informazio zuen gandik jasotzea, ze etorkizuna zu ezeate, bai hemen zaudetenak eta gaur hemen areto hontan zaudete, zuen lan hain ongi aurkezten, eta espero dugu urteak pasala ba, berdin jarraitzea, ekintzailetasun berdinarekin jarraitzea, eta hemen urte batzutara, ba, zuek gaur egin dituzuen ondorio, ekarritu zuen ondorio eta ekarpen hauek, ba, urte batzutan guk martxan jartzea eta zuek horiek egina alizateare bai. Orduan, herritarren gandik ere jaso ditu guain bat iritzi, nola ibilizaten kaletan, inkestak egiten, jendearen gana urbiltzen, eta dana berdina esaten zuten. Ze ilusio, ze gogo, ze respetu txukuna erakutsi dezuen herritarrekiko, eta hori benetan eskertzeko. Bai, gure herri ezitzaile bada, zue bertan parte hartzen dezu, eta zue egiten dezu Hernani benetan ezitzaile, eta berriro ere ba, eskerrak eman, bai? Hoi da, nik ere berretxi... Bai, bai, txalo. Hainik gauza beha, zorionak kriston lana da, askotan udaletxe batek olako lana kontratatu egiten ditu, datuak gure konsumoak nola dian herritarrek ze iritzi duten eta hori dena egiteko, eta kasu honetan, ba, batzuk aipatu dezu, ez importantea desberdinen arteko kolaborazioa eta elkarrekin lanian aitzea, ez? Ba, lan importante bat, ez da jolas bat egin dezuena, lan bada, eta guri oso baliagarria zaiguna. Nik apuntatu ditut gauza batzuk, eta pare bat idea edo atako ditut, ez? Batetik, zuek ere argi esan dezu, ez? Berriztagarri gutxi erabiltzen degula oraindik, bai dendetan, bai tabernetan, eta baita eraikin publikoetan, ere, ez? Bueno, pixkanaka igea. Ezagutu dezue, Hernaniko kiroldegiak dakana, ez? Ziurrenik, Hernaniko udalak daukan, eraikinik, nolabait energia berriztagarrien inguruan, modernoena da, bai? Gauza berritzaile gehienak ditunak, aiga pixkanaka, pixkanaka, bai? Aiga plan bat egiten, bueno, ez zeta aurkeztu gero etorri da, itziar da gure aparejadorea, eta beha ere gainean dago, behar duratzen da gure eraikin guztitaz, eta aiga plan bat egiten, ba, energia fotokomoboltaikoa eta plaka jartzeko eraikin guztitan, bai? Baina horrek lan askatzen du eta hortan egia, pixkanaka goza gehiago jartzeko. Eta zuek biomasaren galdara ere zautu zenuten kiroldegin, eta bueno, beste leku gehiagotan ere jartzeko, bai, lan hortan aigia. Eta bestetik, erronka, dala, berriztagarri gehiago, baina gutxio konsumitu.
esan dezu ez, kiroldegia da gehien konsumitzen duen eraikina, faktura ikeragarria da gila, jende asko pasatzen dela, dutxa beroa dagola, eta ze guztetan dutxa beruan azpien kiroldegian, baino zenbat eta azkarro egin edo dutxak azkarragoak izan orduan eta energia gutxio konsumitzen degula, ez? Bueno, pues erronka horiek baditugu denak ere herritar bezala eta guk udal ordezkari bezala, ba etxeko lan bezala hartuko ditugu eta aldeunenean, ba pauso berrik emango ditugu eta espero dugu datorren urtean ez bada urrengoan edo, ba kiroldegia bisitatu dezuen bezala beste eraikinen bat bisitatu ahal izatia. Eta bukatzeko esan, justu bihar arratsaldean Zubipen plaka fotovoltaikoa jarri genitula, Enerko maipatu dezu edala energia komunitate Hernanin dagona, beraiekin batera, martxan dagona ja jasotzen duna energia eta etxetara banatzen duna, bai. Eta bihar nahi badezue, ba, gonbidapena, ba, inaugurazio festa bat egongo dalako han. Asi que gonbidatuak zaudete, gaiarekin zer ikusi ere badulako. Vale? Eta eskerrik asko eta zorionak indako lanagatik. Eta baina elik esan du galderaren bat edo alin badezue, aprobetxatu, erantzuteko prest gaudeta. Bai. Bai, eta ez dugu esan ere, bigarren hezkuntzakoak oraindikan egin ez dealako oraindikan, baina pendiente daukate baita ere energi bulegoko teknikariarekin hitzaldi bat, eta baita ere emakumen etxearen bisita, zen eraikin bezala ere, ba, zenbait gauza kontutan izan dira. Eta orduan, datorren astean daude bisita horiek pendiente. Orduan, data finkatzeko ditugu oraindikan, baina hortxe gaude baita ere. Orain bai, norbait ez zerbait galdetu nahi du, komentatu nahi du, Seitan esango nuke. Seitan, bihar seitan, bai. Zubipen bertan. Libre zaude? Bai, nik aipatuet kiroldegia, baina egira elik esan duna kulturarteko plaza feminista ere oso eraikin, berez eraikin zarra da, baina obra handi bat egin genuen eta oso modernoa bilakatu da, ze gelditu izen honekin Passive House da. Ze esan nahi du honek? Ez dula konsumitzen, oso gutxi konsumitzen dula, berogailuetan, argindarrean eta oso gutxi konsumitzen du, bai, orduan bada eraikin oso modernoa. Aigana da egiten, udaletxak ditun eraikin guztik begiratzen eta ze mat plaka jarri daitezken aztertzen, bai, ikastetxetan ere, ze ikastetxe mantenua ere udaletxetik egiten dugu, orduan aigia denak aztertzen eta jarriko ditugu gehiago eta daukagu dirua gordeta hori egiteko, daukagu 1.000.000 euro gordeta hori dena egiteko. Bueno, besterik ez baldin badago, eguraldia primerakoa daukago, etengo dugu azken argazkia Elizako eskaileretan, bai? Orduan, utzi hemen hormirudiak eta gero kaleko antolaketarako, baina zuen gauza zuek hartu ja, eta eskaileretan elkartzen gea, bai? Eskerrik asko. Itxoin, jarki altzaude hor. Ai, barkatu, eseri mesedez, eseri. Bukaera badaukagu, ba, improvisazio bat, ez genekien horren berri, eta guantxe esan diate. Orduan, itza zurea da. Piztu. Leno neateagea, zentzuten, Leno neateagea aratzeko, hemen dauden, gauden bost, zea ikasleak, eta zuzai guzuei emate hau, prestatu genula eskaerak txukunta garbi, pues, zuzai emateko. Azta zer. Bai, orain bai bukatu deu. Benetan, ba, orain bai.